etxeak antolaturiko ipika txapelketa zentzugabekeri bat izan dela zentzu guztietan, eta horren adibide da Iruñeko alkate den Enrique Mayak Ciudadela herrian utzi digun ondartza hau. Eta bueno, gogor salatu nahi dugu Iruñeko erdigunean ipika txapelketa bat antolatzen ari zen bitartean Ertxapeako gaztetxea desalojatu dutela, Txantreako ota inposatu nahi dutela, eta bueno, pixkat urrunago daude, baina ere UPN-ek eta Navarra Sumak inposatu nahi diguten hiri ereduaren adibideak diren, ba, ekipo preventiuen zuntxiketa, edo Iturrama eta Rosalian eraiki nahi duten zentro komertzial berria. Orduan horren kontra eta eredu beltz eta zaharkitu honen aurka, ba, beste hiri eredu berri bat aldarrikatu nahi dugu, eta uste dugu garaia dela behingoz hiri ereduaren eztabaida erdigunera ekartzeko, eta denon artean ba, nahi dugun Iruña eraikitzeko. La playa! Chapo.